Bizkaiko Ogasun eta Finantzen Foru Diputatu Jose Maria Iruarrizagak batzar nagusien aurrean esan du zerga iruzurraren aurka Bizkaiko Foru Ogasunak egindako lanari esker 2011 urtean 560 milioi euroko iruzur poltsa azaleratzea lortu dela, gizarte ekintza sailaren aurrekontu osoa. Horrez gain, fiskaltzari zerga iruzurraren arloko ustezko delituei buruzko 16 txosten bidali zaizkio. Iruarrizagak nabarmendu du iruzur poltsa hau bere saileko profesionalen taldeak zergen arloan eskumenak dituzten gainerako erakunde eta administrazioekin egin duen lan koordinatu eta eraginkorrari esker aurkitu dela. Izan ere, Bizkaiko zergadunei buruzko 59 milioi datu jaso dira zerga administrazio guztietatik. Era berean, Iruarrizagak azpimarratu du ez dela nahikoa iruzurra dagoela esatea. Non dagoen eta nok egiten duen esan behar da eta foru ogasunari eman behar zaio horren berri. Beraz, herritarrei eskatu die gizartearen gaitz honi aurre egiten laguntzeko.